Eta ondoren urrezko zestaren finala. Dagoeneko hor dira kantxa gainean urrezko pala txapelketaren finalean arituko diren lau protagonistak. Gorriz, Esteban Gaubeka eta Iñaki Garma, eta urdinez Javi Iriondo eta Juan Rekalde. Javier Alcarazo, arratsaldeon. Arratsaldeon da hori. Bueno, bi final, az gaitezen palakoarekin. Final aurrekoetan ze gertatu zen ikusita. Finala haien tankerako ateratzen baldin bazaigu, uste dut nahiko gauza estuak ikusiko ditugula. Estuak eta partido darrak, bi semifinalak oso partidu gogorrak izan ziren. Perro eta Laune ia bien, Bai, bietan. Bietan. Eta nik esango nuke, lehenengoen behintzet favorituk ezaben irabazi. Eta bigarrenien justo irabazia ben, favorituek. Bai, Gaubekak eta Garmak 45 eta 44 irabazi zieten Urkia eta Lujani. Eta Iriondok eta Rekaldek justo eta Garrido izan zituzten arerioak. Eta haiek ere 45 eta 44 irabazi zuten. Eta beraz larri bi partidutan. Eta esan behar da, txapelketa honetan berez Gaubekak Galanekin jokatu duela, baina Galanek, Asturiarrak, badu hor arazoren bat eskumuturrean, eta horregatik Garma sartu da, eta Javi Alcarazok aipatu diguna. Final aurrekoan sartu zen Garma, eta bazirudien era horretara arerioak zirela favorito, baina Garmak ofizioa du, eta edarki atera du partidu aurrera. Bai, lehenengotan azizan ez da, urduri samarra azizan Garma, Lujane domino bitxaben. Eta azizan behin eta bosto eta marretik aurrera, hori partidu goten da. Azizan saki ondo eta daten, partiduen sartzen, eta gero Gaubekak egiaben partidu ikusgarriz ez da. Eta handik etorri zan buelti eta azten egotantu eurentzako. Hasi da finala. Txapa gainean, eta ia boterik ez du egin, Iriondok eramaterik ez. Beraz, bat eta huts. Ez dakit ze diru atera den, baina niri iruditzen zait diru urdin aterako zela. Bai, hemen garbi urtengo gaben urdinek, Ze ikusten da, Rekalde dominoko duela, Rekalde, baina ikusiko, zenbat dominoko duen, Ze kendu inbizo, lehenengo eta baten kendu bizo jokue, Gaubekari. Eta Gaubekari ontsi momentuen ja barrido jokuen sartute dago, eta ez da erreza kentzen jokue. Ikusiko, zelako partidu erakutzi dituzkun Eurgara Ibizio. Hor da Gaubeka, Ormabiko, Hori zelako, horite da ikusten palia zeiti, Bai, eta zaila. Zaila, baina oso zaila, Zestalike, nik ez da, zestiaz botaten duela, Ero, eskuz behiguel, domino egiten duela eta errez botaten da, baina horraz. Ederki. Ormabikoa, eta bigarren tantoa. Zaila, zelan botalik enorno bize. Zelako garbit edartu botado. Eskumutur, edarra behar da hori egiteko. Garmaren zakea, luzea, Iriondoren erantzuna. Eta Gaubeka badaki, gaur asko egin behar duela partidu aurrera ateratzeko, eta Bai, gero nik esango nuke, berarekin. bentaja purtsu bat daikia igual Gorrizek eurepe, ze lehenko partidotik ona, Iriondo ez da hain pelotari peloten bilo juten dan aurrera Urkia emoruen. Golan, denpora gehitxu motutzo, baina hortik igual denpora gehitxu motutzi eurei pelotara pantetan. Garmak eraman. Iriondok eskarro manjarri, Garmak ondo eskatu. Eta ondo. Iriondo. Zeran amaitu duen edarto. Gure eta esan botako gara, baina urten ditzo, nahiko izen dugu erutiaz Javik hor. Bai, propio etzun botako, baina hala ere hor egon behar da. Egira. Ormabikoa, eta beraz, estreineko tantoa, urrezko palaren finalean. Bikote urdinaren zat. Eta tantoa lortu bezain pronto, hor dira, zaskitxoan.
komeni zaien zerbaiten bila. Pilota dena probatuko ditu Juan Rekaldek, normala den bezala. Bien bitartean esan, finala 45 dela. Horreingo dago, minonduzia Rekaldek, ze esteko eskerraz ez da ondo moldatzen Garma, eta esartetan bado sakiaz gaueka besta eskerraz sartzen dan pelotari bat. Hortik etorrelitik, nik uste dut bentaja purtsua, baina ikusin bihar, Rekalde bera bezelan da bilen. Gero hemen kuadro bat ikustu atze duela, da horreta asko zen gure dau. Nik behin baino gehiagotan adierazi dut, ni ez nagoela horrekin ados. Txapelketa batean, bikote batek 11 tarretik ateratzea eta bestiak 12 tarretik ateratzea. Enpresak ikusiko du zer egin nahi duen, baina ni iruditzen zait final batean baldintza berdinak izan behar dutela bikote batentzat eta bestearentzat. Dena den, Javier Caras esan digun bezala, 12 tarditik ateratzen du Rekaldek, kuadro bat aurrerago arituko bazakean Iñaki Garma. Pilotak da, gora. Aukerak bazuen ba? Bai, hemen garbi ikusten da, ez da, hau zeitek da benepinetia, hain Galane jokatu ezik, hain bentaja handuzi ikusten da. Ba, apurtxea partiduen niveletako. Bai, baina hori ez da. Finala da. Txapelketa da, eta eskuko partidotan denak ateratzen dute leku beretik, gehienetan txapelketatan. Eta ez dakite, iruditzen zait, bikote bagoitza bere armak hartu behar dituela, eta zakaren armak kentzea, edo neurri batean kentzea behintzat, ez dela zilegi. Horren ondorioz, partidu orekatu eguzten badugu, ez gara zerri izango. Gaubeka. Rekaldek, txapapera, gaixikotako pilota. Bai, goiko parti asko dago, ez da ondoa. Erditzen esartau. Lau eta bat. Pilotak adu ustela izan da hori. Garmanen zakea. Garma, kuriosidade bezala esan Guriezon jaiotakoa dela. Baina bertakotzat hartu behar da. Hor da. Eraman. Rekalde. Ez du. Gozatu. Gaubeka jarri. Estoa da. Estoa da. Eta eramaterik ez. Bai, behin eskarreko horme joten dago nien, Eskartizei bezalako minei jutzen horrek. Dudarik ez, ba. Egira. Eskerron marantza pilota, eta gero eskerron maikutu duenean tira egin du atzera pilotak. Zeizko mutur duen pilotari honek, Esteban Gaubekak. Garri-garria da. Oso tekniko hondiko pelotari da, eta hor ikusten da zelago garbi joten duen da asko. Iriondo, pilota kanpora kontrakantxara joan da, eta errasamarrekin diote partiduari Gaubekak eta Garmak, beraiek txukunari direlako, eta urdinak partiduan zartu ezinean ditugulako. Nion palan, hiru lautantu errez juten diez batea eta bestera. Pentsa, dirua horrendik urdin dago. Hortxe. Nahitzen dugu jentiek, Bai, beti asmatuko balute bezala. 6 eta bat. Rekalde. Gaubekak berrez ere pilota txarra jarri dio Iruñakoari. Helduko alda? Heldu da bai. Bien tartera Dotore. Gaubeka. Hau pilotaria da. Bata izabaldu ditzo. Javi, Iriondo, eta bestea posturiez, atza botatako posturiaz,
zelako edartu itxitzen duen hor. Bai, baina aurretik dator, tantoa. Ba, aurretik nintzu txarto. Bai. Ederki, bien artera. Ontsa zida, ja diru, gorrie, kantetan be, Begira zein ederki jarri duen. Ba, eske Rekaldepedeko, Rekaldepe hor beratzi amarrien hartzen duen pelotie, gauek aipaseuen bitzo eurredi egoitik, ze hor 6 azpizen, eta ez da erreza hor paseta. Garman ezakea. Atera du, zake politia oso hau ere, luzea eta ondo gurutzatua. Eta gora, guantzaio. Rekalderi. Zortzi eta bat. Aitaren egin orduko, aurretik dira alde desentearekin. Bentajatxo gure jartu dabe, Bai, zuk esan duzuna, hemen palaz azerako alde hauek ez direla hain garrantzitsua izaten baina, erne. Rekalde, hori ere kanpora. Da gero ikustu zu holan, ba eurik zabil espero Garmak horreta gabe joatuko egunik ez da. Zelako palazio jo duen Javi Iriondok eta errestu oso bikaina izan da Garmana. Eta gero, nik momentuz behintzet txartu nik ustutena da Rekalde, Bai, bai. Pelota errazak utzeiten. Sartuko da horrein partideen, nik esperantzan duzedek eta Rekaldeaz, eta oso pelotari ondize da. Baina, gauek ez zela itxi, bentaja asko hartzen, ze gero kosta egin diez horrek hartzen. Bederatzieta bat. Bola, beste bat. Eta ez dakigu zer gertatzen ari zaion Rekalderi. Ez da erraza ulertzen, hainbeste pilota nola gal daitekeen, baina final baten azera da eta favorito nagusiak urdinak dira eta gauzak larritzen ari dira. Bai, amartantut nik esango nauke 6-ero. Bai, bera gaur. Bai. Hormabiko bat eta bien tartean jarretako beste bat ditu gaubekak, baina 10 horietarik gehien bat Rekalde galdutakoak. 11 eta bat. Eta zakez dagoeneko lau lortu ditu. Zenbat bider esaten du, modalidade danetan, presinu esertan eukitie favoritu dauela batek, hemen be, urdine presinu guztia etorri diez, eta zenin ikustu, ez da biezela erakusten euren joku, Ez da pentsature. Bere mailatik oso urruti dabiltza. Garmaren zakea. Rekalde Geraman, hor da gaubeka, pilota bazterra aldera. Geraman Iruñakoak, Garmak barruan. Zabalera joan dago hiek, zaizkio guzko gustatzen. Rekalderi ordu beste bat. Boltxedeko Javi Gagar, aprobetxetan duen. Pilota gada luzea. Garma gora. Garma gora, baina gustora jota. Izan da, baina darto jota peloti, Gustora jotako izan da, bai. 2 eta 11. Ea, pixkanaka. Iriondo eta Rekalde bere maila ematen hastun diren. Eta final horekatu ikusten dugun. Iriondo. Hor Iriondo berriz ere azpian jo. Garmak zabaldu. Edarto, Javi Barridor. Rekalde, indartxu. Baita gauekak ere. Ondo indau, Noraino. Erreboteraino bai. Erreboteraino ez baino. Honi emonen bitxako.
pilota garbia zuen. Agian ez du Iriondok era bat gozatu pilota hori eta Ez. horregatik motz zamar gelditu zaio Garmari. Eira. Pilota gutxiago etorri zaio Garmari uste zuena baino. 3-11. Atera du Rekalde. Eta gora hori bakarrik falta zitzaion Rekalderi. Eta maldizioa hutsa bezain handia izan da. Bai, ez da gustora beren jokua, ez da normala da, ez da. Zeranetik egin deu da zenien ondo ibilidan azbezakiaz, hor behutzen dau. Amabi eta 3. Alde handia markagailuan. Naiz eta partidua hasi berria den. Garmanen zakea. Haubekak eraman. Zelago modu marrez, Pilota gada luzea, oso luzea orain. Iriondok, hori ere gainean da Erne. Eta ataka bitzu handi be, Bai, pilota baztertu egin du. Eruteko moduko izen da, Javi partetik, baina. A ber, betxu hortik korrikan etorri da. Eta gero huts egin du Iriondok. Honen nik ustot kontuetu dizela ja, hainbesteko bentaji ezin dela emon honai, ez? Ondo da bizkokatzen da gorrez egurepe. Bai, eta gainera aldearekin lasai aritzen badira Erne. Iriondok atzera. Urdinak esnatu egin behar dute. Nola doala, urdinek esan nahi dut. Bere maila baten hasten ez badira. Katedrak ez du asmatuko gaurkoan ere. Bai, bitxu, zelako edartu da bilen Garma. Beren papela edartu da bilen gora barri dobe. Harrigarria Bilboko Deportiboan ikusten ari garena. Nork esan behar zuen. 17 tantu jokatu eta 14 Gaubeka eta Garmarentzat izanen zirela. Ikusite barrez eurrin zelako egenti dauen, Azken baten, nik esango nuke, kuadruko pelota ikonen daikue bera dala. Bai. Urte hasi eta bukatu, bai. Da bitxu. Atera du Garmak. Gaubekaren aukera, ederra, Garmabikoa. Konfiantzia ez duen barrez oso peligrosu da, Oin ikusi duen moruen, zelako edartu harraputu dauen preso harraputu Javi Iriondo, eta zela markautzen da bota Ormabizek. Iriondo justu eraman du, bat ere gozatu gabe, bat ere indarri gabe, eta bosko arrota erditik. Edarki bukatu du tantoa. Esteban Gaubekak, ondorioz, 15-3. Sakea. Edarra barrez, Edarra, sakia. Eta Rekaldik eramaterik ez. Eta orain jakin nahi nuke propio bota duen ala ez. Sakietara Ormabizek egitzu, baina nik hemen erru esango nuke Javi Iriondo da. Eskarti bat asabiz jogatzen. Zabaldu apurtxo bat. Dagoeneko sakez 5 lortu ditu. Iñaki Garmak. Posturan be edartu ikusten da, baina gero urten behitzo oso edartu, Bai. Hau, barrura berriz. Rekalde bat ere gozatu gabe ari da. Iriondo hori gorputzera sartu zaio Gaubekak usteko badu, alaxe egin du. Eta barruti barrura.
Zaiatu da Garma. Iriondo. Eta kada luzea. Hala, bitu. Eruen barri dago, Bai, eta Erne. Ormabikoa, txapapera, eta bota egin du. Bai, are bota inda. Eta hemen, lehen ikusi ez da, sake zelako aldi dauen, baina behitute hasi nik esango nuke, hainbesteko aldi besta, ze Garma normalien amaikatetik beti akostun duten da bera etarten. Eta amaikatardetik bera etarten ibiltie, berentzako besta erresa, atzerutik eta dati, Eta gogoratzen ez beharkarazo hemen partidu bat ikustera etorri ginen, eta hemen ondoan pilotari izandako bat, tokatu zaidan veterano botako bat, Gaiaga abizeneko hain zuzen ere, eta horrelako bat egin zuenean Gaubekak, Ormabikoa egin zuen errebezez, esan nion, uste dut nahi eta bota duela, eta esan zidan, hori ez dago nahi eta botatzerik. Eta nik segi, ginen pixka dut nion, nik uste dut nahi eta bota duela, Eta ez lehen eta ez orain inork ezin du hori nahi eta bota. Eta nik segitzen dut pentsatzen, Gaubekak hori propio botatzen duela. Badakigu zaila dela ateratzea eta defentsan egindako azken errekurtso badela, baina iruditzen zait Gaubekak baduela errekurtsorik horrelako jokaldiak egiteko. Bai, da ziur, ona, ze hori askotan ikusi du Gaubekari botaten, Askotan, baina askotan. Ez que torreko balitzike hori, hori pelotari etorriko balitzike barri du hemen, eta Gaubeka horretara jokatzen ikusi, esango luke, eske ez hori bakarrik, beste gauza asko, beti uzola motatu duzen. Horre botalik, 17 eta 4. Iriondo, gozatu gabe, orain beldurrez ere arituko da, jakina. Urdinentzat orain tanturik ez galtzea oso garrantzitsua da, era batetik, beste alde batetik, arreskatu beharra dute. Eta hortxe duzue. Azken pilotaka da. Gaubekari kanpora joan zaion hori. Eta Gaubeka badaki, berak honetan jolasten badeu, badaki, berak tantu gingo dauzuna berak. Hori horre konfiantza asko modutzu. Egira horrein ere errebez ez nola eraman duen Gaubekak eta nola utxegin duen izurtzako aurrelariak. Berandu zen martxo ibili da, nik ustot, Bai, errebez ez jotakoan ere pilota ez da ateratzen beste batzuetan adina. Ez denpora egitzela komon, Hor denpori emon itutzo, hor ikusten da garbi, denpora asko motutzo. Gehiegi agian. Bai. Eta partidua ustez genuen bidetik doa. Nik saso baten esango naben, hau tante ikungo zela alrebez. Bai, alderantziz ere gehiagizkoa da. 23 tantutatik bikote batek 18 egitea, hori ezoikoa da. Baina izatekotan bai, ematen zuen Rekaldek atzeko kuadroetan apur zitekeela, apur zezakeela norgehiagoka, baina alderantziz gertatzen ari da, eta azeran 5-6 tanturen aldearekin artean jende gehiago zen pilotalekuan aposto egin nahi zutenen artean, jakina Urdinen aldeko joera zuena, baina humilduko ziren. Hortxe dituzue, bi bikoten datuak eta pentsa, Gaubekak Garmak barkatu bostantu egin dituzak ez, Rekaldek alerik ez orain arte. Eta hori ez da normala, Ez da kuadro baten aldearekin ere. Amik eta erreti bera beda bileta daten, Hori bekontuta bida. Bai, ez dela ari amaikatik. Ez. Pilota hori kanpora. Hori ja... Eta Rekalde negargarriari da. Ez, hori ezin da esan zarretzen asko gozan. Ez que bikozola bentaji mozun da ez, hori ez da ez, bentajiena ez, hori da, ez teko egun hon bat momentuz behintzet hon inon, eta ez da bila joten peloti, Bera nahi duen moruen, behintzet Juan Rekalde.
Atera du Garma. A ber, basartzen dan. Garmak eraman. Iriondo ondo. Eta Garmak orain arte behintzat asmatu du. Hori ez bea. Hortxe egin diezaio ekemin. Hortxe egin diezaio ekemin. Bai. Rekaldek. Asko botatzen badu gorra, ingo du santu asko niño. Dirua doblean dago. Doblean bakarrik esan beharko genuke. Eta markagailuan 6 eta 15. 6 eta 19, zan nahi du, bakatu. Iriondo erabat gozatu gabe, baina atzera bai. Gaubeka, zer egin behar ote du. Ederki jarri pilota atzean. Rekaldek, zeruetara. Zeruetara. Da partidu aurrera. Bai, 26. Hortxe duzu. Azken pilotak da hori. Eta orain Garparen zakea. Hor da Garma. Iriondo. Azpieta hoi. Eta iruditzen zait Javi Arkarazo, haien astakeria izango da baina. Oraindik iruditzen zait urdinek irabazi dezaketela partidua. Partidua. Erabazi ez dakit, baina txukundu behintzat bai. Alde hundia da markagailuan, baina orain arte urdinek ez dute. Zer erakutsi? Zer? Ez zebez. Da nik uste barrez gortxek aziti dezela eure pepentzetan aziti ez Garmak zu. Gaur normalien falta egiten duz, baina gaur dana eruten dagonek, Osea, kontu, zibile biku. Eta orain Gaubekak esaten dio Garmari esateko, hartzeko edo usteko. Gaubekak pentsatu du Garma atzean zuela prest berak hartu ezean eramateko, eta ez da hala izan. Bai, bultatxo politi izango litzika, hemen bat horre. Iriondo. Horretarako dena ondo egin behar dute urdinek. Gaubeka. Eta barruan da. Bai, hor defensan Eta egin orain zer? Euskalo. Horixe, nahikoa. Ia, eure pestak iziz harriken ze jugada bota bideuen, Hortxe posturati lehen behatzera bototzo. Horma bizo bototzoz. Eta barruro bototzo da, oingoen betu. Aukera guztiak ezagutzen ditu Esteban Gaubekak. Gogoratu, buruz-buruko txapelketan ez zuela joko honik erakutsi Gaubekak. Gero aukera eman zioten lehen egin ez zuena egiteko eta unda finalean aritu zen pilotarien aurka jarri zuten. Egurra ikaragarria eman zion Gaubekak orkideari. Eta gaur ere oso txukin hori da. Ederra pilota da. Eta berriz ere Rekalde gora. Eta lan erdietara hurbiltzen ari dira. Bai, da, eure pentsata egin bino errez, barrez, Eta lan erdietara errasamar heltzeak asko balio du. Lan erdia behintzat eginda dute. Gaubekak utzi. Eta Garmak eruen. Hoxe da, bila hartu egin gaur. Horrek asko balio du. Hori beruen. Hori eraman. Hau gaiztuagoa da. Hori gora. Ez da, asko falta izan. Hala da dudarik gabe. Jokatzeko era guztietan zailena defentsa atzeko kuadroetatik egin behar duzunean. Da benetan barre zaila dana, Hor
era bat behar den tokian jo ezean pilota edozein lekutara joaten da. Rekalde. Rekalde gori midau, botera jokatu. Haide ezin batzu pasau gauekari, ez da erreza tantu egin, sartu itela jokue, garmak uzuitzen badau, baina momentu Garma ondo ari da. Garma bere partidu ondo jokatzen ari da. Da ez, asko gizaren nahi moruen, bueno, ez da asko jokuen sartut, beren bihortxu egin dugu. Baina jokuen asko da sartzen, Etara egin dugu berak, eta alanda guztiebe, pelota asko itxitzuz gaubekak, Eta danak ondo ipini. Iñaki Garma. 23 eta 9. Lan erdiak gainditu dituzte. Gaubekak eta biek. Hori jaman. Hori peloti gero, bida gero, Atzera indartxu Iriondo, gerrebotea ikus ezagun. Gaubeka, gora. Frontizera bai heldu da pilota, baina aurretik Eskerroma gaineko faltagunera joana zen pilota. Eta beraz 10 eta 23. Zarriten handuzio ikusi diez, da honen ikusi ba, Iriondo. Mandio. Garma geraman. Iriondo. Atzera. Ondo orain Iriondo. Atzera jotzeaz gain baztertu egin duelako. Amaik eta 23. Da horrein Javi hori midau, peloti topetan duen ondo, ez hasi horre jugada botaten, ze partiduen igarri bai junengo jakia. Uten deki astiro da aprobetxau atzera botateko. Azetik barri erun eiken mutzu be, erregalo txukungo zuan herrian. Rekalde, kanpora. Okerrari da. Oker benetan harri da, Rekalde. Sakearekin ere konfiantzarik ez. Egira bakarra egin du, zakez falta bat egin du. Eskerrorman tantu bat lortu du. Erasoan galdutako pilota. Eta galdutakoak eta behartutakoak beste lau bai. Datu beltzak. Naparruako atzelariak lortutakoak. Orain ondo adierazi dio Iriondori aurrelariaren azela. Hoxe, itxibitzen, ja horre onda. 25 eta 11. Aidean doaz. Gaubeka eta Garma txapelen bila. Eta partidu harrigarria egiten ari dira Iriondo eta Rekalde. Orda Naparra. Eta eraman, Gaubeka, ederki jarretako da, gaiztoa oso Rekalderentzat eraman ahal izan du. Eskerrez orain. Beno, lehen ere bai, baina pilota errezagoa. Hortik espotzo pasetan, Orda Gaubeka hartzerik ez ordea. Garma, oso ondo jarretako pilota. Aita Iriondok ere. Hemen partidu garrana da bile. Ern efektuari, kanpora. Da bota indau, Are gori be bota indau. Ikusi dau, Javi nundoen da, zabalea etorritxe, honi kendu egiten gatxeko indizela Juan Rekaldek. Baina oso tantu edarra jogatu dau Garmako inguen be, Oso ondo. Eta hemen begira nola heldu den Gaubeka. Hor muñeki esan sartzen duen, ondo haietan da. Eta ez du ikusi. Baina azkenean pilota kanpora joan da.
12:25. Gaubeka. Iriondo. Ezkerrez hartu behar orain. Gaubeka. Normabikoa. Erne zalera joan daiteke eta onda Iriondo. Hori, mira, eruen hortik. Pelota gatsa izin data. Gaubeka deina egiten ari da ondo, deina. Edarko. Errekalde. Hori ere atzera, hori gaiztoa gorendik. Kanpora. Kanpora izin da. Kanpora. Eta Gaubekeka egiten ari den partidua benetan goraipatzekoa da. Danetik irakutsi dugu, Atzera, Eurrien, Normabizek, Zulora. Dotore benetan. Egira, hor, justu xamar heldu da, baina edarki atzeratu du. Eta hor, oso zaila da, pilotari frontizean jartzeaz gain, gero botea egin dezan Arauzko eremuaren barruan. 26, Amabi. Gaubekaren datuak, Romabikoak 4, dejadak beste 3, inoiz 7 dira, atzean beste 2 bederatzi, Ezkerroman bat 10. Dagoeneko 10 egin ditu honek. Galdu 2. Galdu bi bakarrik. Horrek asko esan gure dugu, Asko. Horrelakoak hartu daitezke. Errege egunaz gain urte guztian ere. Ondinon, lehen zantuzun boruen koldo, ondinon partiduen sartulik ez, Ez da hain urrin bestaz. Mabia, meiru amalautantu hor. Bai, lehen da bizia 10ko muga hori horra heldu behar dute. Holako pilotak da asko jo eskero hel daitezke. Zaila da oso. A ber, beren... Baina Moroko pelota bat topetan dauen Pantxukor. Dena den, gaurko ezin dugu esan behintzat pilotaren eragina izan denik markagailuan ikusten ari garena. Horien arte pilotak egokiak izan dira. Bai, pelota gondo da biz. Ze ikustu eure pino esti zela, gorrezek indartzu hauek eta zelako palazu pelotazu joten da bizan. Eurek ez da joten. Eta partidua txukuntzeko pilotaren bila dabiltza. Iriondo eta Errekalde. Eta honek berria dirudi. Ikusiko dugu. Atera du Errekalde. Eraman Garmak. Barruan da hori. Hau ere bai. Ederra, Garmak, eraman. Tanto bai. Eta Garmanen tanto. Oso ondo Iñaki Garmak, oso ondo. Inok espero ez dena, gabiz ikusten hemen. Garma protagonista bera. Gogoratu, Galan Asturiarraren ordez dela finalean, final aurrekoan, berak irabazizuen finalean izateko aukera, baina torneo honetan, Galanen lesioaren ondorioz sartu da Garma, eta norbait pentsatuko du, merezi zuen bai, hau lehian ikustea. Eta hori gozo da polite barrez, koldo, Holan, ni beti izan doa, pelotarizek aukeratxo deko nien txapelketa baten sartzi, Besta batzu dezulako horretik. Hori jakinen bida aprobetxetan da preparatu egon olako partiduetako. Halaxe da bai. Honek dagoeneko esperientzia zabala du. Estelarrak ere jokatu izan ditu eta beti hortxe bigarren leku batean izan da, baina
beti maila ona emanez. Eta hori antzematen ari da gaurko finalean. Gaina Maderne, ez? Txapara. Eta gauza bat importanti gorrez jentzako. Pelotista etxaki apurtzen eurei, da eure gustoko pelotia sortxe da. Segi eta segi aldan bitartean. Bai. Ez du segurueni partidu guztia iraungo pilota honek. Behitu itxutzi eurdinek ez da, aber, nos apurtzen jakien pelotie, baina ez da apurtzen hori nion. Amalau eta hogeita zazpi. Gaubekak eraman. Rekaldek eskerrez ondo. Baina pelota garbia Garmarentzat. Garmari mine egiteko gehiago baztertu behar da. Errebezez, Gaubekak. Orain eskuinez pelota gara hundia. Adirudi Rekaldere hasi dela eskat jokoan sartu eta bere maila ematen. Eta gero, garbi ikusten da hemen, Gaubekak peselako konfiantzi edekon Garmaz. Beste partidu bat izan bazan igual horro bi pale pelota sartu ingo zan. Da itxi jutzu, horrek asko esan gure dau. Bai, Gaubekari da pilota txarrak entzen bere atzelariari eta ona uzten. Eta hori ere artea da. Zortea izan du Garmak pilota txapagainean horla jartzea ez da erraza, baina ondo ari da. Hori pilota kada edarra dago. Laugarrena ere bai. Hau erabat gozatu gabe. Hori be, sartzeko tantu pelota izan da, baina zelan... Horrezko esmatu iri ondok. Hori. Ederra izan daba. Hori. Eta iri ondok ez du asmatu. Hormabikoa zarera bidali behar da, ez dela oparia da, eta errege bespera izanagatik, hori ez dago. Gaubekari usterik. Ez que garamene partidu nik uste, apurtxoa eta hobetotxu joatute burdinek, gorrizek ondo da bez jogatzen, Oso ondo. Gorrizek da bez minen duze egiten hemen partiduen, Ez gitzi jogatzen da bezala gaur. Apurtxoa gitzu jogatu da bien be, partidu edarra izango zen. Honeta, bintza jogatu da ben. Ez du horik izan da. Eritxu, dana duten da, Gainean eta tanto. Gainean eta tanto, baina ez dakit gustora gelditu den. Ez, oin behutzen jehun da, Bera ez da geratu gustora honaz pelotasu honaz. Rekalde. Ez pilotakada horrekin. Eta ez da lehen aukeratu duten pilotarekin ere, itxura denez. Horrein ere saskian baita pilota berriaren bila. Zerren bilote dabil. Juan Rekalde.